egingo taldea gara eta gaur ospatzen dugu gure jaia. Egiten dugu normalean neguen jai bat eta udan beste bat. Eta elkartu gara, hori leku ezberdinetako jentea, bai hemen arretiko jente asko, gure ikasleak, egingo eskolako ikasleak direnak batak besteak, eta gero beste jende asko etorri da Bilbo aldetik, Arabatik, Nafarroatik bebai, Gipuzkoatik bebai, eta elkartu gara aztek izan bat izan gara, 100 piko lagun edo gara hemen, bertan egon gara, aterpean, eta berotu gara. Egingo da mundu txiki bat, baina txikia eta handia, gauza biek. Ez dela umeen gauza bat, edo ez dela ero batzuna, baizik eta edonontzako izan daitekela, nola musika sentitzen duen edonontzako. Egingo indala 8 urte eta piko edo sortu ginun, talde moduen, musika talde moduen, eta gero aurrerago, batez ere orain pandemiarekin batera, konturatu ginen horrek behartzuela atzetik indar bat, nolabait eskola bat, eta sortu duguna izan da, egingo eskola. Eta gaur egunean ja, guretzako oinarria edo egingoren oinarri eta basea da eskolea, bera. Hasieratik guk garbi auki dugu hemen ez dela trikia jotzea edo txistua jotzea edo dantzan egitea edo kantatzea. Guk eskola baten sinisten ginen non guztia bateratuta behartzuen izan. Eta guzti hori batuta ulertzen zala benetan zer dan musika. Saiatzen gara gure ikasleekin hori egiten. Etortzen dira euren klasera, bai Igorrera edo bai Gautegi Sarteagan Tremoi auzoan dekodune baserrira. Eta gero bai astero eta hilero elkartzen gara bai baserrian, konbibentziak elkarbizitza egiteko, eta bestela asteburuetan edozein plazatan, eta egiten dugu amankomunean ipini klasean landu dugun guztia. Oin momentuen, egongo garaia 70, 80 persona. Iaz, 2022an egin gendu zen, 155 saio. Gero ja datorren astean bagoaz Lezamara, eta gero otsailean baditugu beste 5 edo 6 saio, martxoan ja gehiago, eta ja hortiku da bitartean pilo bat. Así que hemen erratia bueltan da, asko biliko gara.